San Juan eguna egun seinalatua izaten da Tolosar guztiontzat. Kaleak lizarrez, jendez eta zalapartaz betetzen dira. Eta festa giroa puri-purian izaten da. Txistu soinuak musika bandaren doinuekin nahazten dira. Eta eskopetari konpainien tiro arrabotxekin. Eta kanpaien etengabeko errepikekin. Eta kaleko anabasa horretatik isolatuta, burbuila batean bezala, Santa Maria parrokian elizkizun nagusietako bat ospatzen da. San Juanen meza nagusia. Elizarren eta liturgia buruen kantuarekin bat egiten du Tolosako Santa Maria kaperak, bere koru, organo eta orkestrarekin. Eta besteak beste, mokoroa eta gorriti maixuek konposatutako obrei bizia ematen die aldiro. Jaien ospakizunarekin bat eginik, Eduardo Mokoroak zortzikoaren denboran eta bost zortziko konpasean konposatu zuen obra otxandiko eta elegante hau, San Juan zortzikoa. Kalean entzuten den zortziko herrikoiaren sekzioak oso modu sotilean jaso eta melodia berri bat sortu zuen, pieza soila bezain ederra, eta bi solo gehitu zizkion, tenore eta basuarena. Bakar saio horiek edertasun harrigarria ematen diote zortzikoari. Thank you.
laikan.